Gure helburua aberastasunaren, enpleguaren eta lanaren banaketa da. Lan harreman eta babes sozialeko euskal esparrua sortzeko bidean aurrera pausoak emango ditugu. Lan jardunaldia laburtuko dugu. Lana banatu eta bizitza laborala eta lanetik kanpokoa uztartu ahal izateko. Gaur egun bizi ditugun desberdintasunekin bukatzeko soldatak orekatuko ditugu. Gutxiengo soldata, pobrezia mailatik gora jarriko dugu. 1.365 €. Gutxieneko eta gehieneko soldaten arteko tartea, 1.12 izango da. Erretiroa, 65 urterekin hartzea proposatzen dugu. Eta errelebo kontratua, 60 urterekin. Aldi baterako lan enpresak deusezteko bideak jorratuko ditugu.